Egunon eta ongi etorri. Jaunaren igukundea ospatzen dugu gaur. Gaurkoa dugu Paskoko beste gertaera nagusia. Jesus aitaren goratua ikusten dugu. Aintzatzu eta garaile. Kristorengan gertatua gertatzen zaigu guri ere. Pozetan eta minetan atxatuak, iztuak, suspertuak gertatzen gara. Egun honetan, gizarte komunikabideen mundu jardunaldia ere ospatzen da. Otoitzean, gogoan izan ditzagun komunikabide guztiak, mundua lan egiten duten guztiak, egiaren aitorle izan daitezen, eta bereziki komunikabide kristauetan dabiltzatenek evangelioa hotz egin dezatela, Elizaren batasuna jorratuz. Zutik, eman dezagun hasiera ospakizunari, abestuaz, piztu da Kristo. Piztu da Kristo, aleluia, guregan dago, aleluia. Aiko amaitu, gaur Kristo piztu, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santoren izenean. Amen. Angoiko gure aitare eta Jesu Kristo gure jaunare, grazia eta pakea zuekin. Egun hon eta ongi etorri zenideok Eukaristia ospatzera. Igokunde eguna ospatzen du Elizak. Jesusek bere ikaslei zabaldu dezatela evangelioa, berri ona, eta bataiatu dezatela Jainko Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean agintzen die bere ikaslei reinuaren eraikitzea aurrera joan dadin. Presta gaitezen gu ere geure bihotz gogoak, jaunaren aurrean, darra eman daigula, bere apostolu, bere distipulu izateko. Jesus jauna, gu salbatzeagatik gizon egin zinena. Erruki jauna, Jesus jauna, guri bizia emateko hil eta piztu zinena. Kristo erruki, Jesus jauna, gu aitagana eramateko zerura igo zinena. Erruki jauna,
erruki dakigula jainko guztiz ona eta gure utxegitea barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Eta bakea lurrean, haren gogoko gizonek, hain handi eta eder zaitugulako, gorazun bedeinkatu azu, gorespen zuri auspezagun, eskerrak zuri. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztialduna. Jauna, seme bakan Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren bildotz, aitaren seme. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuialdean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoiko Jesukristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zutik, mesedez. Egin dezagun otoitz. Jainko errukior, zure seme Jesukristoren igokundea garaipen gertatu du guretzat. Eta haren gorputzeko geranok ziur itxaro dugu, gure buru denak duen aintza izango dugula guk ere. Egizu, egia honek bete gaitzala, pozez eta eskeronez. Zure seme Jesukristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Teofilo maite. Nere lehenengo liburuan idatzi nuen. Jesusek hasieratik egin eta erakutsi zuen guztia. Espiritu Santuak eraginda aukeratutako apostoluei aginduak eman ondoren. Zeruetara igo zen arte. Jesus bere nekaldiaren ondoren agertu zitzaien bere apostoluei. Biziri zegoela argi erakutsiz, eta berrogei egunez asaltzen zitzaiela, jangoikoaren erreinuaz hitz eginten zien. Berarekin jaten ari ziren batean, honela esan zien, ez zaiteztela atera Jerusalendik, zaudetean, aitak hitzeman eta zuen eri entzundako agintzariaren zai.
Joanek urez bataiatu zuen, zuek ordea Espiritu Santuaz izango zerate bataiatuak hemendik egun gutxi barru. Bilduri zeudenek galdegin zioten, jauna, orain eraikiko alduzu berritik Israelgo erreinua. Eta Jesusek, ez dagokizue zuei, aitak bere esku dauzkan uneak eta garaia jakitea. Espiritu Santua etorriko zaizuenean, hartuko duzue indar nera aitorle izateko. Jerusalenen Judea guztian, Samarian eta lurraren azken mugaraino. Hori esanik, igo egin zen, haie begira zeudela, eta hodei bate gorde zien begien aurretik. Zerura nola zijoan begira zeudela, zuriz jantzitako bi gizon aurkeztu zitzaizkien eta esan zieten, Galilearrok, zertan zaudete hor, zerura begira. Zuek utzi eta zerura igo den Jesus hori berriz etorriko da, joaten ikusi duzuen bezala. Jaunak esana. Gara, zuri, jauna. Herri guztio txaloko ezazue, jainkoari ritzie biozue, goiko jauna izan ere izugarri, lurbira osoan errege handi. San Paulo apostoluak Efesotarrei. Zenideo, Jesukristo gure jaunaren jangoikoak, aintzaren aitak, eman dezaiozuela jakindurizko eta goi argizko espiritua. Era ezagutzeko, argibitza zuen bihotzeko begia. Horrela, jakin dezazuen nolakoa den haren deiaren itxaropena. Nolakoak haren aintzaren aberastasunak. Berak, santuei oinordekotzan emanak. Nolakoa haren ahalmenaren handia, sinisten dugununtzan. Ahalmen eta indar guzti hori, Kristogan agertu du. Berau, hilen artetik, piztu erazten eta zeruan bere eskuinaldean esererezten agintaritza, nagusitza, salmen eta jauntasun guztien gainetik. Eta naiz oraingo gizaldean, naiz gerokoan, aipa daitezken izen guztien gainetik eseriraresten. Gauza guztiak oinpean jarri zizkion, eta bera guztien gainetik, buru ezarri dio Elizari. Eliza berriz, haren gorputza da, guztietan guztia betetzen duenaren betea. Jaunak esana, Gara, zuri, jauna. Zute prestatzen gara, Evangelio Santua entzuteko, aleluia bestuaz. Zoazten da egin ikasleak herrialde guztietatik, dio jauna.
Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, 11 ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek aurrez agindu zien mendira. Hura ikusi zutenean, auspez agur egin zioten, batzuk ordea zalantzan zeuden. Eta Jesusek hurbildurik honela hitz egin zien. Aginpide osoa eman zait neri zeru lurretan. Zoazte eta egin ikasleak herrialde guztietatik. Bataia itzazue Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Eta erakutsi haiei nik agindu dizuedan guztia betetzen. Begira, ni zuekin nauzue egunero, zuaren azken egunera arte. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. dagoeneko Jesusi, adizkide, jarraitzaile, senide eta apostoluak usteko ordua iritsi zaio. Eta bere ikasleekin batera mendira igotzen da. Dian jainkoaren zutasuna gehiago zehola pentsatzen zuten israeldarrak. 3 urte ibili ziren maisuarekin. 3 urte haietan asko ikasi zuten ikasleak. Asko ibili zen, batez ere sufrimena handia zen etxe eta plazetan bere sendakuntza eskainiz. Askatzailea izaten zen Jesusek. Bestetik, imperioko indarren aurka gogor ibiltzen zen ere ikusten dugu Evangelio liburuan. Gehienak, gogorrenak, fariseoek ziren aurka ibili zen Galilean eta Judean eta Jerusalenen. Eurak ziren araudi eta lege guztiak betetzen ez zituenak, zigortute zituenak. Haiek legeari begiratzen zioten eta ez personari. Legea aurretik jartzen zuen. Personaren egoera kontuan hartu gabe. Haien kezka nagusiena tenplurako dirua, zergak eta amarrenak ondo kobratzen eta ordaintzen ez zutenei zigorra ipintzen. Guzti hauek ikusi zituen ikasleek Jesusekin bat eginik bizi ziren 3 urte haietan. Jainkoaren erreinua eraikitzen hasteko. Ikasbide bat izan zen apostoluek egin zutenak Jesusekin batera. Naiz eta gauza handiegi ere ez argitu euren artean. Orain ikasleak dira zuzendaritza hartu behar dutenek. Jesusek markatu zituen balore eta ekintza eta bizitzeko modua berdina egiten. Aginpide osoa ematen zait neri zeru lurretan, zoazte eta egin ikasleak herrialde guztietatik. Bataia itzazue Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Eta erakutsi haiei nik agindu dizuedan guztia betetzen.
Ni zurekin nauzue egunoro munduaren azken eguna arte. Hoize entzun dugu gain evangelioan. Jesusen mezua garbi-garbia da. Bere jarraitzaile eta erreinua eraikitzen laguntzeko dagoena. Sentitu du jaunaren indarra, presentzia eta senideen laguntza lanbide honetan. Kristauen nortasuna da lortu beharko genukena, indartu beharko genukena, eta hau fedearen bitartez lortzen da. Horrela Jesusek erakutsi zigun bezala, jainkoa gizona egin zen, eta beretaren artean bizi izan zen. Misterioa. Orain kristau fedea daukanak, mundu nahaztu honetan, gaur entzun dugu ere hedabideen nazioarteko eguna dela, eta mundu honetan zer nolako informazio ematen dan, garrantzia handia du jendearengan, ze gutapenak eta ze pentsamenak artean. Horregatik, kristauok kritikoak izan behar dugu ere hedabideetan eskaintzen diguten propaganda eta idei guztiekin konturatu gabe sartuten da gure barruan, baina erne bizi behar dugu Jesukristoren bidea badaukagula eta horrek argitzen dizkigu kezka guztiak. Gure sinismena legamia bezala orea arrotzeko konturatu gabe eta bere lana eginez ateratzen da aurrera. Francisco Aita Santuak dioen bezala, artzainak ardi usaina euki beharko lukete, ardiekin lan egiten baldin badu. Baita ere, hiri bazterretan, arrabaletan eta sufrimena dagoen tokietan, bizi behar dura, evangelari izan nahi duena, baita nahi ez. Hori ere, Jesusek erakutsi zigun. Beraz, kristau konpromisoa aurrera atera nahia badegu, eta Jesusen jainkoari erantzuten saiatuz gero, badago zeregina. Gure eskuak jainkoaren asmoari laguntzeko behar ditu, gu geuk lurrean zapalduz eta zer dagoen gure inguruan konturatuz. Galilearrok zertan zaudete hor zerura begira, esaten dien geruek apostoluei, Jesusek alde egiten duenean. Kristau artean ere, eta nik esango nuke toki guztietan, batzuek zerura begiratzen dute bakarrik. Lurra nun dagoen ez dakitela. Atera kanpora, irten kalera, eta Jesusek dituen begiekin ikusi eta aztertu eta ona egin denoi. Hala izan dedila, igokunde egun honetan, jaunaren laguntza har dezagula bere jarraitzaile izateko. Hala izan bedi. Kristau guztiekin, Eukaristia ospatzen ari diren guztiekin, bere sinismena gurekin bat egiten da, eta aitortu dezagun bada, sinismen. Sinistende, anguiko,
piztuta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten den Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hile piztuera eta betiko bizia. Begira dezaiogun Kristo gure apaiz nagusiari, eta eska diezaiogun lagun diezagula zerutik gizaldien aldeko harremanetan. Kristok, bere aintzaren errege aulkitik, lagun diezaiola munduaren erdian ari diren Elizari. Eta lagun dizeien, fededunei, zeruko ondasunak maitatuz mundukoak erabiltzen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok, lurretik jasoa izatean, denak berarengana erakarriko zituela agindu zuenak, ager diezaela bere izena oraindik ezagutzen ez duten guztiei. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok, bere garaipenaz, aitarekin bat egin gaituenak, bete ditzan itxaropenez, era guztietako minak nozitzen dituzten guztiak. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok, zerura jasoa izan denak, izur dezala guregan Espiritu Santua, egiazko zerbitzari izan gaitezen munduaren erdian. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristo lurrean egon zana, eskatu dezagun bere izenean, hedabideetan lan egiten duten guztiei, informazioa egitazkoa eman dezatela, eta errespeta dezatela denon bakoitzaren pentsamoldea. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Jainko aita erruki horra, Kristo zure semea piztu dezu, eta gauza guztien jaun egin duzu. Maguzu fedez eskatu duguna, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen.
apalki eskaintzen dizugu, jauna, opari hau. Zure semearen igokundea aintzazua ospatzen dugun egun honetan. Egizu, misteriozko harreman santu honek bidez, berarekin batean zeruko piztu gaitezela. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotza aunaka dauzkagu. eskerra jandoiko gure jaunari Egokia eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nu nahi eta beti zuri eskerrak ematea, guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko errukior betiereko horri. Jesus jauna, errege ospetsua, pekatuaren eta eriotzaren garailea, aingeruak karriturik hio da zeru goienetara. Jainkoak bere eta gizakien bitarteko ezarri du, eta munduaren epaile eta jaunen jaun egin. Zerura doa, ez gure giza izatea apaletik urruntzeko, baizik eta guri itxaropen bizia emateko. Gu ere, beraren gorputzeko atal geranok, joango gerala egun batean, bera gure burua sartu den erreinura. Horregatik, pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta aingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu ogi ardo hauek zure espiritu isuriz, Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza bai da, zuentzat emango dena. Ondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza bai da. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatua barkatzeko isuriko den. Egizue hau,
neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotzea eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure ite santuarekin, Gonzalo gure gutzaiarekin, Fernando gure gutzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan, jauna, mundu guztian, honetatik zeuregana eraman dituzun lehenengo urte betetzea gogoratzen dugu. Ignacio Lizarralde eta Patxi Larrañaga dauekin batera, Koldo Diozola, Koñita Aleson, Asun Elduaien, Jesus Larrañaga, Jose Juaristi, Emazte Margarita, Espel, eta seme alaba, Fernando eta Sofia. Ángel Aranguren eta emazte Conchita Olaizola, Ignacio Valenciaga eta emazte Argi Larrañaga, Abelino López, Luis Lizarralde, Jose Garate, Jose Sudupe eta emazte Maria Areta, eta Trino, Aleson, zure zerbitzariak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatxoarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko al guztidun horri, Espiritu Santorekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Indezagun otoitz, karturik, Jesusek erakutsitako otoitza. Gure aita, zeruetan zerana, santua izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrai barkatzen diren. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzatik. Jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. eman dezaiogun pakea alkarri. Jangoikoaren bidotza zukentzen dezun munduko pekatu. Presaka daudela atzetik, zatu ingo. Ona hemen Jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duanak, zorionekoak mai honetara bilduan.
Egin dezagun otoitz. Apalki eskaintzen dizugu jauna, sakrifizio hau, zure semearen igokundea aniztasuna ospatzen dugun egun honetan. Zerutar ondasunetan parte izatea eman diguzu. Egizu gure kristau gogoak jo dezala, gure izatea, zurekin bat egina dauen leku hartara. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ogarra, este artean, Maietzak 23, Azkoitiko udalak eta Azkoitiko lagunkoiak antolatuta, elkargunean eta arratsaldeko xekerdietan mai inguru bat izango da. Gai honen inguruan. Zaintzaren harira hizketan. Parteide ezberdinak izango dira. Batzuek herritarrak, interesgarria iruditzen zaigulako horren berri ematea iruditu zaigu. Gaia interesgarria da. Eta apaizaren behinkamena hartu horretiken, abez dezagun Jainkoaren ama. Ez. Behinkapena. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka gaitzala Jainko erroki horrak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Goazen jaunaren pakean. Ezkerra Jainkoari.